oinarrizko tresnak hemen ikusten ditugun bi hauek izango liake. Hau izango zen kursore normala edo ba, klipak aukeratu, ezkerreko botoiakin, mantenduz gero arrastratu ingo genuke denboran zehar mugitzeko edo goiko kapara mugitzeko, eta eskina garriz gero ikusten zute automatikoki gezi horiek agertzen zaizkigula. Gezi horiek izango lirake bideoklip hau mozteko edo luzatzeko. Kasu honetan luzatu ezin da, ze hemen jartzen du 17 segundo iraute ditu, ba, magiarik ez du egiten programak, ezin du asmatu gero zer jarraitzen duen. Orduan luzatu ezingo genuke egin bideoen kasuan, argazkien kasuan bai, irudi estatiko bat denez, nahi aina luzatu dezakegu. Bideoen kasuan mozteko balioko liguke. Orduan, mozten balin badugu, bideoa ba hor, moztuko litzake. Orduan, tresna hau gehien erabiltzen denetako izango litzake, ba, bideoak aukeratu, mugitu eta mozteko eta bar. Eta guraizeak izango ziren, ba, bideo hau demagun justo tarteko zati bat moztu nahi diogula. Ba, guraizeak hartze ditugu nahi dugun lekuan, klik bat egin eta bideo hori zatituko liguke. Hemen beste klik bat egin eta berriro zatituko liguke. Orduan berriro aukeratzen badugu hautatze tresna, ikusten dugu bat, bi, eta hiru klip eginda daudela. Orduan, demagun erdikoa aukeratzen dugula, kendu nahi gendulako, eta orduan suprimir botoia ematen baiogu, edo ezabatu, suprimir, del, edo eskubiko botoiakin, eta ezabatu hautatutako elementua. Kendu ingo liguke. Orduan, hau zatitzeko tresna hau, ba, kasu horietarako erabiliko genuke. Behin bideoa zatituta horrek ez duela nahi, erabat desagertzen zaigunik. Zati hau ere borratu ingo dugu, eta bideo honek berez gordeta dauka berezko bideoien 17 segundua, gordun berriro ere luzatu dezakegu. Baina, bueno, tresnak ikusteko, ba, hau zatitzeko izango litzakela, eta bestea aukeratzeko. Atzera egiteko, bueno, Windowsen beti bezala, Ctrl Z edo bestela editatu, desegin, berdina izango litzake eta horrek ingo liguke azkeneko pauso hori desegin, vale? Kasu honetan ba zatitzeana desegin egin dugu eta klip bakarra dakagu berriro. Tresna honekin aipatu dugu eskinan jarrita geziak agertzen dezkigula moztu eta luzatzeko klipak edo argazkiak edo, eta ikuste duzute puntu desberdinak daudela, bai behian eta bai goian. Hori izango litzake, goiko puntuak izango lirake fundido edo urtutze moduko bat egiteko hasieran edo bukaeran. Bai, guk klip gorri hau ekartzen badugu onaraka, ikuste duzute hor ertz gorri bat ezela sortzen zaiola, horrak esan nahi du, ba hemen ezer ez dakanez, ingo dula urtutze bat beltzera. Bai, play ematen baiogu, ikuste duzute, joan da beltzera utxinaka fundido hori egiten. Orduan, honekin, efekturik aplikatu gabe zuzenean, punto honekin, aplikatu genezake, ba, kentzen baiogu, izango litzake, korte mozketa normala, bidibana, bai, eta puntu gorri honek ingo liguke fundido moduko hori, bai bukaeran eta bai sarreran. Hau izango litzake berdina, baino sarreran. Sarrera, abeltzetik fundidua egiteko. Baina ezken duen godizkigu, bai bukaerakoa eta bai hasierakoa. Eta bekuak, more hauek izango lirake berdina, baina oain ikusiko dugun bezala klipa, klip bat bestiakin nahazteko edo fundido horiek bata bestiakin egiteko, oain ikusiko dugu nola. Baina aipatu nahi nuen bai, ikusi dudanez pixkat nahi baino polikixiago duela erreprodukzioen hau, pixkat ataskatu bezala egiten dela momentu batzutan. Kaden Lifeek dakan gauza honetako beste bat da, hemen ikusten duzuten hau da resoluzioa, baina ku iten ari garen prebisualizazio honena bakarrik. Orduan, kasu honetan lanean ari gara hemen goian, ikusten duzute 1080p, hori izango litzake Full HD-ko bideo batean lanean ari gara. Orduan, bat izango litzake prebisualizazioa ere iten ari garela 1080p resoluzioan dagoen bideoana. Hemen
jaisten aldiogu previsualizazioaren kalitatea. Horrekingo diguna da previsualizazioa ez du guain garbi ikusiko, baino harinago joango da. Ba, probatu dezagun 720ekin. Pixkat igual pixelatu xigo ikusiko zaigu, eta bueno, probatuko dugu erabat 270ekin. Bueno, kasu honetan ez da gehiegi nabarmentzen, baina printzipioz bai, pixelak eta gehiago nabaritzen dira. Hau izango litzake arinago joateko previsualizazioa. Horrek ez du esan nahi gero eksportatzerakoan kalitate honetan eksportatuko legukenek. Hau da, ba hori, previsualizazio edo aurrebistaren kalitatea bakarrik. Orduan, bideo pisutxuekin lanean ari bali magara, ba hemen jaisten bali magu aurrebista horren kalitatea, ba arinago joango zaigu eta lan egiteko erosago izango da. Aipatu ere, pixkat hontan dabiltzanentzat, Caden Lifeek proxyekin lan egiteko aukera badula, itz arraro xamarra ingo zaizue batzuri, baina hontan aritua dienentzako, ba, bueno, da, lauka eta artxibo oso pisutxuekin lan egiteko, ba, beste kopia arinago batzukin bezala lan egiteko aukera eskaintzen dute beste programa batzuek, ba, Premiere eta holako batzuk, ba, Caden Lifeek ere eskaintzen du aukera hori. Bideo hontan ez dugu ikusiko, printzipioz honekin nahiko izango litzake, baina jakiteko aukera hori ere eskaintzen dula. Orduan, bueno, ikusi dugu pixkat erramienta oinarrizko horiek eta aipatu dugun more hau ikusteko funtzionamendua nola izango litzaken, ingo dugu hau goiko kapara igo, beste bideo bat, hau odeiena, jarriko dugu behian, eta baina nena etorriz gero, bueno, kapena, ba, Photoshopen eta izaten den bezala, hau pixkat igoko dugu, bideoan kasuan, goran dagoen kapa da ikusiko dena. Kasu honetan ikuste duzute bata bestia solapatzen dutela, eta kasu honetan, zati honetan adibidez, bekua odeien aztu ikusten, honek tapatzen dulako. Vale, gero ja onera etorriko bagina, baina ikusiko litzake, orduan kapak hemen, ba, logika da gorana dagoena, da ikusiko dena. Audioan aldiz, denek batera sonatuko dute. Ez da logika berdina bideo kapatan eta audioanan, bale? Orduan, bideoanan garrantzia du ze ordenetan jartzen ditugun kapak. Kasu honetan, goian jarri dugun ez hau, ba, hau da ikusiko dena, eta bideoa bukatzen denean, ba, bai, orduan bekoa ikusiko litzai gukela. Bale, aipatu dugun moreana, izango litzake, ekortzea dago zuzen, itzulia hau euskerara, bueno, ezagut fundido edo urtutze moduko hori egiteko bideo bat eta bestian artean. Ikuste duzute, bueno, jarriko dugu ikusteko normal. Aurreko bideoan fundido hori beltzera egin duna, ba, horrela jarrita bat bestian gainean eta aktibatuta zera more horrekin, bolatxo more horrekin, sortzen diguia bera golako fundido bat. Bai, ikusteko nabalin batzute esageratu go, ba, bideo hau pixkat barrurago sartu, eta efektu hau bera ere luzatu genezake nahi aina. Zenbat eta gehiago luzatu, orduan eta poliki egingo du ekortze edo fundido hori. Bai, ademagun horrela nahi dugula, poliki-poliki, momentu batian biek ikusten dira bat abestiakin. Bale, ba, bideo hau luze xamarra dago pixkat moztuko dugu hemendik. Jetxiko dugu beste bideo bat, hau basoan adibidez. Bale, ikusten zute, hau zuzenean jetxi dugunean, hauek audiorik ez zeukaten, baina honek audio bat bazeukan. Baina ikusten dugu hemen, ez dauka soinu formarik, audio artxibo bat dakar, baina hutsa dagoena. Orduan kasu honetan, ingo eguna da audio hau kendu. Eskubiko botoiakin klik egin ezkero, agertzen zaizkigu aukera desberdinak, artxibo honekin eskaintzen dituen aukera desberdinak, egingo duguna da banandu klipak. Eta orduan geldituko litzaiguke alde batetik bideoa eta beste aldetik audioa. Audioa play ematen badiogu ez da ezer entzuten, hori aipatu bezala, hemen ez da olako inongo forma
soinu uin formarik, orduan aukendu ingo jogu, bai patu bezala, ezabatzeko ari edo suprimir emanezkero, fuera, kendu dugu. Ba, hemen berdina, oraindik ez diogunez fundido horretik jarri, play eman, eta basoa sartzen denean, ikusi dute, mozketa bidez sartuko litzake. Nahi badugu beste fundido hori egin, ba, more, bolatxo morea pixkat mugitzen balin badugu, arrastratzen badugu, zuzenean sortzen digu efektu hori, fundidua nabai. Bueno, demagun ez zaigula gustatu, orduan, efektu morea aukeratuta lima dakagu, suprimir ematen badugu ere, efektua bera kendu ingo liguke. Orduan berriro, kortia sartuko litzake. Aurra lautziko dugu oraingoz, eta laugarren bideo hau ere jetxiko dugu. Ba, honek, kasu honetan, ikusten dute audioa badakarre bai, hemen formakin, orduan printzipioz, entzun ingo litzake. Vale. Kasu honetan, guk audio hau ere ez dugunez behar, ze guain erakutsiko dizuet musika nola sartu eta bar, berdinengo dugu eskubiko botoiakin klikatuz gero, banandu klipak, eta audio hau borratu ingo dugu, suprimir, emanez.